Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Jolaserako atseden hartzeko eta kirol, arte eta kultura jarduerak burutzeko eskubidea dugu. Jarduera batzuetik babestuak izateko eskubidea dugu. Baldin eta jarduera horiek gure osasunerako arriskutsuak badira edo ongi hasi, jolastu edo ikastea eragozten badigute. Inork lan egitera ez behartzeko eskubidea dugu, legez baimendutako adinera iritsi arte.